Ongi etorri munduko akziodunen batzarrik handienera. Oraintxe, 1.148.566 bizkaitar gaude hemen. 110 urte hauetan oso une onak igaro ditugu, eta hain onak izan ez direnak ere bai. Baina balantzea oso positiboa da. Beti jakin izan dugulako etorkizunari aurre hartzen. Bizkaia denontzat leku hobea bihurtzeko. Horrexegatik, gaur egun, Kutxabank, estatuko bankurik kaudimendunaren jabe gara. Eta gure herrialdearen alde egiten jarraituko dugu, beste enpresa batzuetan inbertsioak eginez. Zenbakiek garrantzia dute, baina benetan handi egiten gaituena pertsonak dira. Ane, Mikel, Marta, Luis, oie guztia. Eta horrexegatik, estatuko gizarte ekintzarik handiena dugu biztanleko. Dibidenduak, kultura, elkartasun, enplegu eta heziketa moduan itzul daitezen zuek guztiongana, gure akziodunen gana. BBK, etorkizunaren aurretik.